Earth Overshoot Day edo naturaren gainditze egunak zehazten duena da, gizakiok noiz amaitzen ditugun kontsumitzen urte osorako ditugun natur baliabideak, naturak bere baliabideak eguneratzeko gaitasun mugatua duelako. Ikuspegi ekonomiko batekin alderatuko bagenu, esan genezake urte osorako natur baliabideen aurrekontu bat dugula eta poliki-poliki kontsumitzen joaten garela baliabide horiek. 70ko hamarkadan egun hori kalkulatzen hasi zirenean, abenduan iristen zen egun hori, alegia urte osoan zehar kontsumitzen genituen, urte osorako eskuragarri genituen natura baliabidea. Gaur egun ordea, uda parterako, uztailerako, abuzturako kontsumitzen ditugu jada urte osorako dagozkigun baliabide guztiak eta defizitean sartzen gara, hurrengo urterako dagozkigun natur baliabidea kontsumitzen hasten garelako.